Ni Amankai Gaztainaga naiz. Eta ni Juan Alberto Gaztainaga. Eta geha antzerkiko veteranoak. Ni baino zarro antzerkia. Zuzendaria eta ni. Zuzendari ordea. Kaixo, ni Laia Goiena naiz, ni malegu egun. Gure antzezlana aitaren etxea izela hau, eta ostegunean izango da. Ni Jon Guzman oina naiz, eta aurten da nire lehenengo urtea. Ni Egoitze Osua naiz, eta heluen taldean 5 urte nabil. Azken honetan hasikoa antzerki hastia, handi sarreratxo batzu behatzea, baina lehenengo 3 egunetan herriko ikasleek hartuko web parte. Gero ja larun batean gehiago antzerki taldea etorrikoa, itzulera antzezlanakin, eta igandian marmar antzerki taldea etorri, gozau 8 taldea obra danak, familiarra ezik, lehenu hasikoala, 5 erditan. Eta hoxe, sarrera bakan batzu behatzea, zike animatzea zaituztegu etortzea. Ni orain dela 3 urte hasi nintzen handian taldean, eta nire ustez antzerki hastia lehenengo azetan oso gogotxotega da no, eta guak egiteko, baina azkenengo egunean iruditzen zaigu ez gala iristen, da ukitze dugu nervioso punto hori, eta tentzio notatzea iria, baina iruditzen zaidala gauza bizin berdanaz, azkenean talde lan bada eta taldea oso gertukoa da, eta nire uste dela gauza bizin berdana. Ikusi nuen antzerkiak lehen dutean, eta gustatzen pila bat, eta, behitu dut Amankairi, eta ni nahi dut egin hori. Eta hemen hau. Esperientzia ederra da, está siendo la hostia. Sí. Nik ustetu hain dela 14 urte hasi zinatela, ez? Eta ni 13 urte damak egitemen, eta, gauza morduak aldau india, porque hasi ginean nik uste zuen zinatela talde bat bakarrikan, ez? Eta gero gu hasi ginean, eta orduan 2 talde zian, illa guztiak zian herritarrak, batzuk azpeitiarrak, baina illa orduan zian azpeitiar batzuk eta zestuarrak. Eta, hor juntzan jendia aitzen eta ikusten, eta zeiteko gauzak ite genuen eskolantan, eta, urtero jende askoz gehiago dago, de hecho, hain 3 talde daude guztet, ez? 3 talde eta jende mordua. Nien dela urte eta hasi nintzen, nik uste niretzako beti izan da, urte osoan prestatzen jutezen zehozen momentua jatzean ean. Hor nik uste danontzako beti oso azte importantia izateala, azkenean gehien honan herrian izatea baita, eta nik uste danok hartze dela urteko gogo gehien eukitzezun aztia eta disfrutatzeko. Urte bat, antzekian 2 pastetan manatzen nintzen. Lasai naun pastia, dibestitzeko bakarrikan, eta ja antzekia serio hartu esan amatia. Bigarren pastean gaude. Bai. Eta baten pare zaude eta bestian pare zaude barrutik. Bale? Divertidua da, divertitzen ezean nahi nitia. Handia da. Ozona da. Zautzezu beste kanpoko jendia, beste jende bat, bai edade askotako jendia, porque, hemen gaude nik urte mordua dauzkat, eta lehenok eondianak asko urte gutxino, eta, eta azkenian, banak ipegu deun lana, porque ez da bakarrikan eskola jutia, gero aste honetan da holan morduak, banak gaude hortan, hemen gauza mordua daude prestatzeko, eta orduan, ondo dago, porque remanak deituzu, eta nik uste hori, hain dola bat. Emozionalki da lan pila bat. Dena nola sentitzen guk taldean, nola da hitz egin, ez da nire hezkuntza ni erderaz hitz egin dut, baina euskaraz, lo intento. Eres persona nervio asko txuku itzeunikan ja gertu arte. Beraz, oantxe bertan, lasaino, baina hai da, pixkanaka pilatzen hor tentzio bat, bai. Baina ez da tentzio betetan hau eziet loin ez.
ez da inoiz hori. Ni lehenengo urtea da, eta nervio daukat, baina ez dakit. Ni orain gogoaz nago. Pero, Guretzat festa badala, urtero bezala gero egon goala zizkamizka antzeslan bakoitzan ostia, Bai. ardo pixkat, gazta pixkat, eta enkuentroa bezala bizi deulagu. Bueno, nik uste guk eta ja baita ere herrian, herriko jendia, porque nik uste jende asko daola, aste honetan zai, de hecho, sarrera zeituan saltzen ja, porque, bueno, jendiak hartzeu, udalako sarrera, eta astian zehar daukazu gauz berezi bat eiteko, eta, bueno, pixkat zure historiari, puskau itezu. Eta nik uste oso ondo doala. Etorri, hemen ingo beha. Etorri zaitezte, porque hau emateu txorak ere dala, baina hemen atzian lan modua da. Honek iteu lan modua, baina guk ere. Etorri guztia, hori da.